Uraren zikloak sortutako energiaren parte bat aprobetsatu egin daiteke. Ibaien goi ibilguan ura azkar joan da. Haren erabilgarretasuna kalkulatzeko, abiaduragatik duen energia zinetikoa eta itxasoaren mailarekiko altueragatik duen energia potentziala batzen dira. Ibaiaren BE ibilguan ordea, ura mantxo joan oidenez, energia zinetikoa arbuiatu egin daiteke. Energia potentziala berriz oso da garrantzitsua, eta energia mekaniko eta elektriko bihurtzeko erabil daiteke. Gaur egun, energia hidraulikoa elektrizitatea lortzeko erabiltzen da nagusiki. Modu horretan sortutako energiari energia hidroelektriko esaten zaio. Zentral hidroelektrikoetan ura ur turbina batetik iraganaraziz energia elektrikoa sortzen da. Bi zentral mota nagusi daude: ur lasterreko zentralak eta presa oineko zentralak. Ur lasterreko zentralak urez hornitzeko ibai edo erreka baten urremariaren parte bat berezko ibilbidetik desbideratzen da lehenengo. Ondoren desbideraturiko urrori pareta lauak dituen ubide edo odi baten bidez bideratzen da zentraleraino. Zentralean uraren indarrak turbinak mugiarazten ditu. Ura, turbinatik igaro ondoren, kanal batetik ibaiaren berezko ibilgura itzultzen da. Era honetako zentraletan ekoitzitako energia, ibaiak unean duen emariaren menpekoa da. Minizentral hidroelektrikoak alakoak izaten dira. Minizentral Hidroelektrikoetan gertatzen diren energia biurketen errendimenduak oso handiak dira, eta linea elektrikora heltzen den energia urgiauziak duen energiaren euneko larogeita bost izateraño eldaiteke. Gainera, haien arrazoizko erabilerak ez du ingurumena poluitzen, eta beste sorkuntza alternatibo batzuen aldean abantaila nabarmenak dituzte. Presa oineko zentrala, Ibaiaren ibilguan eraikitako presaren paretaren barrenean kokatu hoi da. Presako ura odi baten bidez bideratzen da turbinara. Ura, erabili eta presioa galdu ondoren, ubide batetik Ibaiaren berezko ibilgura itzultzen da. Ura urtegian metatuta dagoenez, energia elektrikoa eskaria dagoenean ekoiz daiteke. Zentral hidroelektrikoa handiak mota honetakoak izaten dira. Zentral hidroelektrikoa handiek kalte ekologiko eta sozioekonomikoak eragin ditzakete. Ekologikoak ibaiaren bidea mozten delako, eta sozioekonomikoak urperatutako lurrak askotan balio ekonomikoa handikoak izaten direlako. Horregatik, eraikuntza lanak aurretik azterketa sozioekonomiko eta ekologiko egokiak egitea komeni da. Laburbilduz, energia hidroelektrikoa sortzen duen instalazioari zentral hidroelektriko deritzo eta haren bihurtzea almen maksimoari potentzia instalatua. Amar mila kilobaterainoko potentzia instalatua dutenei, mini zentral hidroelektriko deritze, eta hori baino potentzia handiagokoei zentral hidroelektriko. Ikusentzunezko honetan, mini zentralen hainbat alderdi sakonduko ditugu bereziki, gure artean ugarienak direlako.